Ongi etorriek zama doinuz arindue. Zazpigarna edizio honetan, nahi dea pixkat pentsatze, hausnartze. Oigual pentsatze eta hausnartze baino gehiago da pixkat sentitze, zer dan denbora. Hortakoen kode hau, hasiko kode hau zazpigarna edizio hau, ariketa txiki betekin. Nik bat bitairu esaten detenien, eskatzen duzu bete mesedez, ba, pixkat begilek isteko eta sentituko de hau, esperimentatuko de hau, zer dan minutuat. Vale. Honekin hasiko de hau emanaldile, gio torko die monologuek eta musikoen emanaldilek. Orduen, pues, lasei hartu arnaza, bakuitzen berritmoa, eta bat, bi, eta hiru. Eskerrik asko. Zer da denbora? Existitzen da denbora? Zenik uretunen bateria irakasleat Joakin esaten zutela. Oxe, denborak eta materiak ez tebez. Existitzen, atomo osatzen debien partikulen artean euneko laro gitamarra dalako dena utxunia, Jose, dena da utxunia, Jose. Zapla, eman honza plastekoa, tesan hon, Joakin, orduen hau zer da? Tira, orduen, materiek eta denborak existitzen debien, noiz hasten da denbora. Eta denbora nik ustez hasten dala ikastolako lehenengo egunen, ze aurreko denboroi zer da? Jan, jan, lo, kakain eta pixen, uberi, suelto, denbor hortan dakau antza gehiago jakaneko behiakin, otxilibiztoneko ardiakin pertsonakin beino. Aurreko denbor honi nik otxeiten dut, debei gau pasa buklien, zengati. Ze pasatzen da tabernan zaudenien ordu txikiten. Ba zaudela gustora, likido amiotikoen bezala, behia jatzen da atiatzeko ordube. Zabaltzen duzu, tabernako ataie, eta zaitu, ostia, argitu hau, behi ebein, lehenengo sustoi pasatuta, baza munduko nausie. Ez da kapaz, oinez ibiltzeko, ez da kapaz itzeiteko, eta seguramente dakazu kanzonzilue zikine, behi eguel da. Ustezu zal, mundu behin muitzen dalazu inguben. Pasatzen da autobus beko txar, ras, etxen dezu kaluat. Pasatzen da jendi emezta nausie, eta etxen dezu estriptize. Agertzen dakizu kin juni, letxarriko plazan gau pasan zaudena, eta esaten duzu, hoño txino, zenidek, misile, hemen ziko benik misile. O bueno, Afrodita Mazinger zeta, itxino, tori misilpare, karakola eta bari. Bile jangoiko alguzti dunan sensazioa akatzen da ikastolako lehenengo egunien. Zengati, aurrek ikusten julako eldu guziek poz-pozik, behiztaka bizkuten ez zuritu, ez ardue. Eta aurrek egiten dau sospetsatu, hau ez da pintxo potie. Sospetsa bihurtzen da moskeue gure zuek esaten du bilako. Pasatu biezu oso ongi, enbertuzu laun asko, eta jolastu biezu asko. Behi aurrek pentsatzen dau. Eta nongi pasatzen balin bat onki jontan, zengati ez da gelditzen zu, kabron. Baten bat eiztari pentsatzen aurrek ez debila oleitzeken. Ojo, ni dakataitu Lope de la Rey ikastola nagurainen lau urteko. Aur beti, hijo puta deitzen gure zuei. Elkarte autonomoen, ameirukteko gaztetxuek, euneko irurogeie asia erretzen. Agurainen, adinortan, euneko larogeie jadaka, bizilue utzik. Lope de la Rea ikastolan,
Lope de Larrei ikastolan ez dugu erabiltzen plastidekorrak, erabiltzen dugu tatuatzeko orratzak. Eta Lautada ikastolan antzeko. Zengati uste zubie, saldu zobila, monjak, ikastolan federazioei, ikastola. Agurainen metro karratuko, Wall Streeten baino antikristo gehiago dolako. La polla, kaotiko, uste irakasle terroristan bade, badailela handi bea. Agurain, katastrof. Bueno, ba, moskeue, ja, bihurtzen da negarra, lehenengo aldiz sartzen dienen klasea, zengati. Lehenengo aldi guziek dielako traumatikoek. Piztina fatezan, lehenengo aldile, ostia, menez itu, itio, trauma. Lehenengo jaunartzie, zerube, infernube, pekatube, ostia, trauma. Aitiakin topo inkuezun, bildurrez putetxea sartzen zan lehenengo aldile, traumatiko edebe. Bueno, baki zure zegatik jendeben aurre negarre. Baten batek esanko hau, ah, Jose, bi hori da, zarruno ezalako eta metodologie zarrak erabiltzen txuzu bilako. Ez den gainetu zuen bubek. Zu jartzen txuzu aurrek igualdakit metodologie, igualdakit egokitzapen aldile, egun bet, hilateat, bost hilate. Zuk usten txuzu aurrek. Goizeko beratziten, erditen, eskolako ikastolako ataien libre, eta barna sartzen bakarra die, etxien gozaldu ezte bienak, kale fazioik ez daka bienak, eta guardia zibilan seme alabak. Beste guzien eidebie degustoro etxien. Bueno, nelenengo esperientzi traumatikoe denborakin ezin duzan, amika urtekin gure zuek bieldu zubietenien Iruña estudetzea apesan kolegioa. Nimutzen itzen guatzeti astelenetan anarin kantat baino tristio. Eta asten itzen negarrez, hainbeste amak bufanda birrin jartzen zuzkitela toaliek eta katxuskek. Benga, Jose, autobusia. Zabaltzenen etxeko ataie San Josen sindromiekin. Ze pintetzen denik familiontan. Eta jesten ikuben eskailerak munduko sindrome guziekin. Hansel eta Gretel, Pulgarcito, Marco, Etxarriko, etxe batetik. Bueno, zabaltzenen eskatzeko portala eta ikustenen lehenengo gauzezan jauregi kintan atarrak jamaten zebien gasolindegile. Eta nik esatenen, Jose, ez da txakurre, ez da txakurre, ez da txakurre. Bueno, aztenen eti laun betea, apesan ikastetxen, goizeko zazpiterriten, alarma, zortziten kapila, aita gurea zeroetan zerana, zortziterriten gozaltzea, han ez zonzuk aldairik, han ikuste zinuzki juben, kizuzkilek, txitsio, balakadak botatzen hormigonera, klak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 
klasea ordu betan, bazkaltzea txitsibe jateko, meilube eta zintzela. Ordu beta terditen, meza, ordu biten patioa, iruten klasea, bostetan mendatzea, bost terditen patioa. Zit terditen, lehenengo estudioe, ordu terdi, ipurdile, aukiki, muitube. Zortziten, kapila, agur maria, graziaz betea. Zortzi terditen, afaltzea, bandeja, koistoma, zeinek bota lehenengo, arrek jatzen zituen, arroz frijitu, guziek. Bederatziten, patioa, behatziter diten, bigerna estudioe, ordu bet, erabateko, isiltasune. Ah, txiz! Zapla, silenzio absoluto, aldazoro, absoluto. Amarter diten, kapila, Dios te salve Maria, eta bide batez akazazkizu munduko apez guziek. Ameketan utza garbitzea, amekeketa kuarto, guatzen sartu, argeiek itzeli, masturbetu, eta guatzea. Ameka urtekin ez, behi ameirukin behi. Aletan zean launbetien, eta launbetien apizak ez natzen zugu bien musikakin. Aguanare, pripipi, pripipi, tututun, trututun, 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 pripipi, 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 ging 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 ging
Sanchezena oso ongi, Robert. Eta atxalien zen berdeo, Famerga Murillon zarrak lapurtzea. Ze listo ezan, Robert. Igendiek faten zien, nekontu, nitzen monagioa faten nitzen Eliza, lortzenen finanziazioa, eta andore faten giren Navarronetxea, poskitos bana, jostia. Energioi, ingerroi, birdiau, gaur, asteleneko negarrak ez tebilako, ez ez balio. Eta biler, bian dudalako. Eta norbekiek esaten malin bau, presun eskubideek ez tebila ez iztitzen, einko dugu Joakinen PCR, funtzionatzen dau beti, positibo. Eskerrik asko. Zabalera, altxatzen dut dira, hauts magiko dira, kutxarik behar.
magia hautsa. Batere
zapatzen dia danian bakarrik gogoratzen noten hau izarretaz. Ez aldia jada basotararen intzalaren ezearen beharri bat ere. Horbela zapatzen dia danian bakarrik gogoratzen noten hau izarretaz. Ez aldia jada basotararen intzalaren ezearen beharri bat ere. Izalaren ezean ere gansetitzen dudanean irotera zoraitzen nau. Eguzkiaren gozoan igan eta ita zoraitzen aukezekin behar daudan. Basan ja. Eskerrik asko, Etxarri. Eskerrik asko. Kaixo, atxaldeon, zumuz! Apa! Kaixo! Ai, ze ondo, eskerrik asko! Ai! Ondoan, bale, ikusteko hau. Bueno, hemen gehiago, espazio gehiago. Eman, apai. Apai, kaixo, zumuz! Ondo, ni super lanpetuta! Estresauta! Amatxo, maitia! Aurten inoiz baino lan gehiago daukaz zorionez, baina karo horrek suposatzen du administratu baretela nire denbora hobeto, eta naiz desastre bat hortan. Nire agenda irikitzen dut, eta amatxo maitia hiru lan nola kudeatuko ditut, tetris bat egiten pasatzen nire denbora gobiatiten naiz, zene naiz kapaza, norbaitek bi aldiz deitzen dira esatik, ez deitu gehiago, ulertu dut. Bale, izan naiz desastre, antolakuntza naiz desastre absolutua, beti. Beti. Ta karo, hiru lan, txikiei klase, helduei klase, nerabi klase, ez dela iguala. Gero, antzerki, gero, ospitalean lana, gero, ez da egizik, karo, esanu, benerea berdezu motxila bat. Antolatzeko hau, bai? Ta, pues, erosinu motxila, super guai. Ze motxila, kompartimentu pila. Ta nik esudero, benga gaur zer da, nik ateatzen una agenda, benga gaur txikiei klase, bale, txikiei clown, bale, sudurra gehi soka salto, txikiekin soka salto. Gero nera bengana, nera bekin, testo, elduekin, testo, ordu maleta, ez da egize, gero ospitalera, kafe, importantísimo hau, kafe, behar da, ez da? Eta dena sartzen nun, etzai sartzen. Zegatik ez da sartzen? Naiz, tetrisaren generazioa naiz, bale? Game Boy, tin. Osa, nero izak ordu asko galdu ditut hortan, baina ez da sartzen. Eta ni beti oroitzen naiz gure amarekin. Nola zan kapaza. Hiru eguneko txangoiek egiten genituenean, orain COVID-agatik txikiek ezin dute. Baina, hiru egun! Ez? Eta nola zan kapaza, laro behiketa margarren amarkadako maleta fosforito hoietan, morea eta urdina nere kasuan ikusten zala kilometrotara, nola zan kapaz sartzeko, bueno, nerea, lehenengo egunako poltsa, eta hor sartzen zan dena, galtza kulero, kamiseta, kaltzetinak, jertxea, dena, bigarren egunekoa, hirugarren egunekoa, por si acaso zela orokorren laugarren egureko bat, zer meti erortzen zinean izkina guztietan. Gero, toalla, esatazu, jama irugunetako, toalla, bale, toalla, gehi txampua, gehi nezeserra, gehi lozakua, eta hori guztia sartzen zuen, eta izten zuen normal. Ta nik beti pentsatzen nuen, bueno, ama, zuk hau, nik egon nik ezatingo iguala, eh? Osea, nien eizkapaza hori izteko. Ez, bueno, horrekorren gainean eixeri, eta, ez? Klasiko bat, klasiko bat. Gero nik, ni bajua naiz. Ez da berria, ni bajua naiz. Osea, lehen antxonte jeriekin jarri naiz, eta altura iguala dukagun ni hemen jarri. Osea, bajua naiz, bale? Bajua naiz. Eta beti daukat gesto bat, orokorrean txikitan hartzen nuenean, maleta zar hori, hola. Bai? Osa, gaur egun orain digan ere, hartzi ditu denean berera biltzeko zea horiek, poltsa horiek, erosketak, ola, gaur egun ere orain digan. Bale? Antxonte jeririt zailo gertatzen hau. Bale? Osa, bai? Eta beti arazoa, beti gorputzarekin problema ditut, baina, bueno, eta horri biltzen intzan txikitan, duela gutxi horkitu nun maleta hori dela kirol poltsa bat. Ke marabila, ze kapaza diren, sartzeko, 5.000 gauza horietan, ni beti horretzen naiz horrekin presoen paketeekin. Ze kapazidade sartzeko pakete baten presoak behar dituen gauza guztiak, modu ordenatu baten, ke marabila! Ez da zuna, amatxo baite hau bai dela lana, hau bai dela esfortzua, ez da zuna, aaaah, guztua gehiatu naiz. Ez da, ni beti fastinatzen hau, orokorrean, bo, ni lanarekin desastre naiz, ezagutzen hauenak badaki, enez kapaz e-mail bat erantzuteko, eta beti admiratu ditut, igual dirua ez, baina lan egitu duten pertsona guzti behik. Mil esker.
Atxaldion denei. Nereak akatu daue amei buruz izketan pixkat. Eta oraintxe ingoeten abestien izena amarena da, pixkat. Nire amatxoi eskenia eta zuentzat oraintxe. Txori libre katezalea begietan inenaren grazia iragana testigu berri. Zubazina luronen nazia zulo batetik ikusiko nuke belezarra urrunera begira goze garriz txori malobi. Asko, Txarri. Bueno, apozik ez, etxien nolako eta aurpegi ezagun esinguretuta eta eskertuta, etorri zarielako, eskertuta antolakuntzakoei, bazkaiangatik, haudenangatik eta gonbidapenangatik batez ere. Presuek goguen zoritxarrez herri jontan oraindik oso gogoen Uribe Bertxugu bereziki herri hontan, ezta. Zerbait izan beren eta aztoin dakit. Bai. Nik buenakan zaman historia ba pixkat akustiko, suave, jaleo asko ipe, ezta. Zen, bueno, fango niz bakarrik eta hola ez eta asko molestatuko, ezta. Gero beste taldiek etorri die formato nahiko handien eta utzi dubiet, como el puto culo, bakizu, ni natorrena bakarrik, alferrau, bekauz dator, eta taldien nun, ez, bueno, humiltasunetik eta simpletasunetik, zuei alik eta momentu politienak pasatzeko asmokin, eta oso eskertuta eta oso ilusionatuta herrien nolako. Apai. Txikia, mundu berri honen erdian, zarra, baina bederen ez bakar.
hortara denboraren itxu keria. Haztuta merkealdietan salduta zatarra kentzen dudanean bizarra itxurak eritik itxura galtzera itxuraren ume keria. Eta orain hitz egiten dut ispiluari begira, ezer aldatzeko berandu egidenean. Entzun ditut erraiak ta hobatez esan dute, zagoela lekurik paradisua, izua. Emateko zuen aurrian. Eta orain hitz egiten dut ispiluari begira, ezer aldatzeko berandu egidenean. Entzun ditut erraiak ta hobatez esan dute, zagoela lekurik paradisuan, zagoela lekurik, zagoela lekurik, zagoela lekurik paradisuan, zagoela lekurik, zagoela lekurik, zagoela lekurik. Eskerrik asko, plazer handi bet. Eskerrik asko. Papa, zemuz. Bueno, zelan ematen nun bisita batek. Baietz. Amatxo maitea. Ba, onnek erako esatez, bine, bueno, guazen gauzak benetan esatera. Eta, ni emozionatu nintzan, jaso nuenean deia. Zu egoik sartu zaitu lista, eta zu, toma! Ikusiko den nire launa! Etu gela zenbat eta, bueno, ikusi, bine, ikusiko dut! Zu, super emozionatu asetut, ze ono, bueno, pues agenda irik imar da. Zena, zu, benga, ze haste burutan sartu dezaketa, benga, men, bua, ze ondo, ze pozik ez dakize. Eta hor sartzen da, dispersioa, karo, ez daude, men, handa, bode. Hordo, antolakuntza. Bai, eta karo, zetu, zu, bueno, a ber, ni hasi berri, zaten lagun bati, a ber, zein bar da, bueno, pues a ber, ez eraman mendiko bota zen kendu baretuz, hasi gazture jurro estiloa pikutera bidali, bale, kendu belaretakoa, kendu ez da egizena detektorea, horren ez dugu pitatzerik nahi, go, bale, bale, oso ondo, eraman arropa erosoa zen bidai luze bada, bale, oso ondo, gero ere, prestatu genuen, dispersioaren kita, oinarritzen dela patata tortilla, oinarritzen dela kafea, ura, sanoa gehalako, guarra da guztia, patatak eta gauza guztia hauek, gehi, petxuga empanatua pasatzen ez den horietakoa, bai? Hori guztia, eta noski musika playlist bat, oinarritzen dela Euskal Rock Radikala eta Caribe Mix 2000. Eta bagoaz, bai? Gaurtxe kotxean, denbora, jamatxo maitia iritsiko gera, iritsi ginen, Naval Carnerora. Eta antxe sartu ginen, aberrez da espazio seguro bat. Ni ja sartzen naiz, tentsa. Ja, urduri. Ja, urduri jartzen izenean, pues, azkarri hitz egiten bali bat, imaginatu. Bai? Erderaz. Venga. Eta hortxe, bueno, pues, batek pakete maravilloso hori. Entregatzen zuen bitartan, bestia registratu inbartzea, bale. Eta ni apakaixo, gaizki hasi geha. Bale? Hola, buenas. Hola, buenas, nere arri hola arberuaga, egoi ikustera nator, eta funtzionario esateit. Uste no está registrada. Eta ni, epa, legal, eh? Osa, denei atxut, ez daukadukatua, legal, legal.
ja urduri, ja tensa, ez duzu. Ez ez, que nola, nahizen inoiz egon hemen, registratu egin behartzera. Ah, bale. Orduan, atz marka jarri nun, eta gero esan zidaten, mire paki, ke, plasta! Orduan, abelkarner ondago nera argazki bat. Hola! Da, bueno, begizur, karo, karo, etzea jaiki goizuko sortzitan, precisamente. Orduan, bueno, pues venga. Eta gero, pasazan gauza bat, hau benetan gertatu zaidana neri, detektorearekin. Zure, a ber, ni pasana ez detektore batetik, bale? Jo, abioi bat hartzeko, ogasunera sartzeko, DNA renovatzeko, zinure superpeligrosoa denekin tzaba da, eta identifikatu behar zaituzte, ez da, badaki zein dan prozedura, oda, kendu botak, dena, eta aurrera. Osa, ez, zerrexa da, bale? Bueno, posan, pasatzen zera, da zure pentsamendu zera ez dezala pitatu. Eta pasan nintzen, bi, jo, kauen laritxe. Eta ba, eta hau benetan gertatu zait, funtzionarioak esaten du. Pase de lau, iagarrese lastetaz. Hola, eh? A, claro, que se agarre, vale, vale. Ordon, ni... Bi, mi kauen laritxe. Karo, a ber, que se agarre las tetas, eta ni joño badakit, hau, baina, oza, neriak dira, nik ditut, bi, neri kasuan, ez, eta hor, bi, mi kauen lare, que se agarre las tetas, ni jazta, ni joa horrea, ez da, eta ni hor. Bueno, pues du sujetaronen aroa, aroak pitatzen du, ez balin badakizute, aroak pitatzen du, hau, dispersioaren kitean ez dute esaten. Aroak pitatzen du, mesedez. Hau, norbait gertatzen balin bazaio, zoritxarrez norbait bisitatzera jumer balin badu, pitatzen du. Dago, metodo ultrateknologia altuko bat, hau ekiditeko, oinarritzen dela hontan. Eta hau egia da, eh? Eta hola, pasan nintzen. Nere laguna ikustera. Egia da, momento oso tensoak direla zen funtzionariak ez dira bereziki agradableak, ez da? Baina, bueno, bi gauzek postu ninduten egun hortan. Bat, nere laguna ikusteko aukera duki nula, eta hori beti dago ondo, ez da? Ikusi, ikutu ez, baina ikusi. Eta bi, funtzionarioak Euskal Abizenak esaten entzuteak, horrek ez du preziorik. Eguna postu zidan. Orberuaga. Aha! Hori ez dute esaten, ez da hemen, ondo. Bueno, hemen dikan esaten, esan nahi eta aprobetsatzen espazio eskerrik asko, dispertsioaren ondorioz antolakuntza lanetan ibiltzen diren batez ere nire inguran emakume guztioi. Sei hilabetero, telefono hartu, 10 pertsona, mobilizatu, bisitak, paketeak egin, taperrak bete eta lan horietan ibiltzen diren emakume guztiei zenberaien ere egiten dira dispersioak. Mila esker. Bai, atxaldeon guztioi, modus operandi gara eta plazer bat da hemen egotea, Etxarrin. Joko ditugun bi abestiak zure ondoan eta zurekin dute izena. Haien ondoan egon nahi dukolako eta haiekin edo zuekin ospatu nahi dugulako Euskal Herriaren garaipena eta Euskal Herria libre izatea egunen batean. Beraz, haientzat Euskal Presoak Euskal Herrira. Ondoan egin nahi du lo betiko. Zorioneko amodio kontutan gau osoan, ezer ezean gudako zauriak diraute irekiak ez dakitego norbilen batean sendatuko diran
Botere txarre eta zure onduan egin nahi du lu eta gaua pasatu ilargiari zo eta zure onduan egin nahi du lu betiko Goizargiko euski printzek lehortu dituzte atzoko malkoiek xamina eta atxekabea eraman dituzte eta bitartean hemen esperoan boatere txarre hemen esperoan eta zuri ondoan sunaren izenpean zuekin nahi dut eman bizitza osoa libre izan nahi baduzu aska zaitez oh! apurtukatek atzera pausorik ez oh! libre izan nahi baduzu begira zaitez oh! izan bakarra duzu atzera pausorik ez da zure ondoa da zure ondoa ondoan egin nahi du lo eta gaua pasatu ilargi
Eskerrik asko. Zama doinu zarindu euskal presoak euskal herrira. Eskerrik asko. Berandu xamar, azizarete, aukeran, txaloka baina azizarete, hori da importantea. Ondo zabete? Oso ondo, bozen aiz. Nik ere, azteko, Josek lehen azeran egin duen moduan, egin nahi dut jolaz txiki batzuekin. Itxi denok begiak, eta nik hiru kontatutakoan biziko dugu elkarrekin denok zer den ordu bat. Ato arnaza... Presari gabe, bakoitza bere ritmoan, ze ordu ona pasako. broma. Nik ere egin nahi nuelako zerbait gaurko orako ezabakizu, zera pentsatzen, ze ingo unik zama harintzeko, eta ze igande arratsalde bat pixka bat horrela alaitzeko, ez da? Eta azkenean erabaki dut, ba, izan ingo dizu edala zartzaroari buruz. Zondo pasako dugu, harinduko dugu zama. Pila bat. Aterako zarete egan. Ez kontu, importantea delako, zartzaroaren kontua, eta aldi berean ez da asko hitz egiten, zartzaroari buruz. Iruditzen zait, importantea dela, denoi iritsiko zaigula ondo bidean, denok barre urduriak. Iritsiko, te gara, espero dezagun, ez da? Denok iritsiko gara, denok iritsiko zaigu zartzaro horregatik importantea ondo prestatuta egotea. Iritsiko gara, bide batez, jabetu naizelako, bi modu daude, zartzeko, bi modu. Nik hau bi moduz, esan behar lehena bain. Esan izan ez panu hobeto igual, baina beran duda hortarako, tamalez. Bi moduz operandi daude zartzeko. Nik hau ikasi dut etxean, askok txistea orain ulertu dute. Bi modu daude zartzeko, nik hau ikasi dut etxean gurasoei esker, ze gurasoak, bueno, nire gurasoak zarrak horrela ez dira, baina zartzaroan abentura hori hasia dutea, ezta? Eta zartzaroan murgildu dira bi modu oso desberdinetan. Sartu da zartzaroan pizkanaka, aita sartu da kolpetik. Egun batetik bestera. Amarena izan da horrela, horrelako prozesu gradual bat, ezta? Halako zantzu batzuk nabaritzen dizkion, sintoma batzuk eta zer azkenean ulertu nuen arte gertatzen ari dizte hori zartzen ari zela ama, ezta? Aldaketa esaterako gure ama beti izan da oso kirolaria. Mendira eta asko joan izan da. Eta batean, utzi zion mendira joateari, eta erosi zituen bi bastoi, eta zitzen martxa nordikoa, ipar martxa, euskaraz, egite ezagutzen duzuen, zitzen hori egiten. Ze gertatzen zaio amari, ari da, zartzen, ama. Joten zen paseatzen, bera paseatzera ez, esaten zuen, hau ez da paseatzea, beste gauza bada. Bastoiekin, bor. Oso kirol kompletoa da, eta esperientzia da, ez da. Batetik hori ipar martxarena, gero bestetik gure ama, honi beti izan dut oso harreman ona amarekin, beti izan da izketarako eta oso emakume atxegina, eta orain ere ala da, baina aldaketa batekin, orain izketan ari zena izamarekin, eta oso gustora, berak ez dit jaramonik egiten. Hori da beste sintoma bat, nabaritu da nani demorarekin. Atxegina da nirekin, baina ez dit kasorik egiten. Zania, ari naiz berarekin, izketan guztor, jo, ama aurreko netxarri nintzen honen emaldia, eta oso pozik eta bera. Egiten hori da bere zarata horrein. Bi segundu isilik eta, Eta duzai hola gotik hori, ezta. Hori, eta hori bigarren sintoma zartzaronena, eta hirugarrena hotza. Horain ama beti hotzak dago, beti. Eta ondorioz, joaten da leku guzieta, soinean, aziz betetako poltsa bero bat hartuta, azizko poltsa bero hau zautuko duzue, edo nora. Amak beti soinean dara ama, poltsa, oso harreman ez dua dauka amak poltsa horrekin. Izena ere jarri dio izena, azizko. Azizko. Ama, ohera zena gauero, aitarekin eta azizkorekin, hiroa bat, deraz ez dira. Eta bezetik aita, amarena pizkanakako izan den bezala, aitarena kolpetik egun batetik bestera zahartu egintzen, gogoan dut eguna, etxean nengoen, hasi egintzen zarata batzuk entzuten. Horrela, ez gaizki pentsatu, lasai. Zintzen zarata batzuk entzuten, jabetu nintzen, komunetik zetozela zaratak,
komunera gerturatu, atea zabaldu nuen, eta ikusi nuen aita, dutxatik atera berritan, toallarekin lehortzen ari zen, ordu arte egiten zuen normal, baina egun hartan hasi zen zaratak egiten, horrela, makurtutakoan, zabe, aita zartu eginda. Momentu hontan, zarra bai aita. Ala gertatu da, beraiekin. Esan dago, importantea da, zartzaro izegin ezagun. Importantea, zartzerako ondo prestatuta egotea. Zartzaro irizan denako ondo prestatzea. Importantea, nik zorionez, aduka, suerte hori ondo prestatuta nago, zartzarorako. Gurasok ere lagundu edate hortan, aitortu berriet hori ere. Ze zartzaroan sartzeko, asko lagundu zidaten beraiek, umetan jarri zidatelako izena Antxon. Zagizu horrek beti ere laguntzen du. Bizka bat, oso presente izaten, noizbait agure bat izango zarela, ezta? Laguntzen du. Hasieran igual ez du asko laguntzen, umetan. Ume bati Antxon izena gartzea da, inbertsio bat epe luzera. Zagizu. Gero ondo. Hasieran, ero ikusteko duzu ze ondo. Bastai. Azeran gogorra da, ze klasean bakarra zara, igual, lagunek barre egite izute. Antxon, nire aitona bezala. Baina peina hori gaindituta, hori pasata, bat prez dagoia, zahartzarora egizteko. Gehiago da, ni desiatzen dago, zahartzarora egizteko, ze orduan izango dut, dagokidan izena, lehenbizikoz. Aterako naiz kalera, bastoia eta txapela hartuta, izango naiz Antxon. Jode. Tipo zar bat. Eta eseriko naiz banku batean, kalean, Antxon. Doktore. Eta momentu hori iristiko desiatzen nago, ze momentu hortan, egingo du nik biziko du nire mendeku partikularra. Ze bankuan eseritan nagoela, pasako doan, urrutian, paseatzen, umetan barra egiten zian klaseko lagun horietako bat. Eta zango diderak, aio, Antxon! Momentu hortan, anaz hartu, bastoia ondo heldu, dentadura, bere lekuan jarri, eta irri barre maltzur batekin ezango diot. Aio, bai, xikez! Sakonki maite dut ene herria. Sakonki amorrazten dit ene herriak. Sakonki ezagun dut. Sakonki ez ezagun dut. Ematen diot ene bizia. Ematen ere sakonki ene heriotzea. Sakonki maite dut ene herria. Sakonki amorrazten dit ene herriak. That's no good.
noraino erori nintzen. Existitzen ez den leku bat eta solasten ari natzain zuen. Ez leku bat itxasuaren lurpean non isiltasuna biziden. Ezin imagina dezaken zuen oraino erinateken. Niretzeko giltzak nire bihotzeko putzura jaurti nituen. Irureun kiloko harria lepora lotu eta bila joan nintzen. Eta iuntasunak ametsak zatikatu dituen eraldu nintzen. Ta ez nuke itzuli. Baina zirre prez, soben no gaudela.
Eskerrik asko Euskal preso ieslari eta deportatuak etxera deno kalera, eskerrik asko. Sakonki maite dut ene herria. Sakonki zandakoa. Denok zartuko gara. Ni garaitzen dut horrekin, eh? Hemen kontzertuak eta bai, baina ni atzean nengoen, ostia, zartu egingo naiz. Eta hor duena izango naiz antxon. Eta izango diot sikerri, agur siker. Aritu naiz gaiari bueltasko ematen. Jabetu naiz, partekatu nahi dut, behin ja, pentsatuta bakizu, ba, bota eta listo, ezta. Zartzea, nolabait, ea ze irutzen daizuen, zartzea dela nolabait, jokoz kanpo bezala geratzea. Pizka bat. Errespetu oso diot hau, eh? Baina, zain dut, aldaketa asko ematen direlako, bizitzan eta egunerokoan eta gizartean aldaketa asko ematen dira, eta adinarekin geroz eta zailagoa da aldaketa horietara egokitzea, horretik geratzen zara pizka bat, oal jokoz kanpo. Niri, ja, gauza batzuekin gertatzen ari zait, ja. Eta dena izarra, baina, TikTok esaterako, ez, enaiz gai izan hori ulertzeko. Eta enaiz zarra, eh? Baina, jendea guztu ez dela zer den TikTok. Iziltasun horrek adierazten du. Hau da zartzaroa. Adibiderik garbiena, ez da? Eta ni gaztea izan da ere ikusi dut TikTok, eta nola da, ez dakit. Eta ja, geratu nahi zortik kanpo, pentsa. Adinarekin geroz eta gehiago, eta zesanik ez preso bat zaude. Gauze, preso bat zaude jokozkanpo beratzen zara zentzu bikoitzean adinagatik, baina fizikoekin ere jokozkanpo zaude nola baita, ezta? Horren, ditu nahiz pentsatzen, zenbaterainoko xoka behar duen preso egon den horbaiten zat, kaleratera, eta egokitzen saiatzea aldaketa horietara guztietara, ezta? Eta jabetea zenbat aldaketa eman diren, nidokat aldaketa bat oso garbia buruan horrela, zu pentsatu nahi, ze xoka izango den preso egon den horbaiten zat, kaleratera eta jabetzea orain herriko tabernetan ondo jaten dela. Bai, dago karta eta menua eta... Nola? Ei, jabetu zareten, niretzako ere, nire naiz kartelan egon eta ia xoko bat izan da niretzat ere. Gertu dute dalako duela gutxi, lankide batekin izketan da bere herrira joateko ginen. Zate, zure herrian jateko horrela leku bat ona, eta zate, bai, oso ondo jaten da herriko tabernan. Baina, jode. Zaske, orain, herriko tabernetan, ondo jaten da. Zo kurioso hau. Eta, zika, bueltaka, sortu dut teoria bat, partekatu nahi dut teoria hau zuekin, eta ja, banoa, azai. Nire zartzarora erretiratuko naiz. Herriko tabernetan ondo jaten da. Eta nik uste dut horrek nolabait adierazten duela, Euskal Herriko gatazka sozial, politiko, nahi dutuna ditu. Gatazka hori, pixka bat lasaituta dagoela. Zena dut, nik duela 30 urte, gatazka betean, ez dut imaginatu nahi, herriko taberna bateko sukaldean, egongo zen kaosa, antolatu behar da maniza bat, eta konzentrazio bat, eta diru bilketa bat, ere bai, jo, herriko taberna bat itzi dute, eta, bueno, eta faltzeko zerre ingo dugu, eta, solo mobo kata batzuk, da, listo. Eta, orain, asuntoa pixka bat, lasaiago dagoenez, nik imaginatzen ditut, herriko tabernan dago sukaldetan horrela sukaldariak. Bueno. Azte azkena. Jode, ba, igual, zazpigarren bokatari Roquefort pizka bat jartze bat diogu. Uste dut, goxoa. Bai. Egingo ditugu hamburguesa vegetarianoak ere bai, egingo ditugu zergatik, ez? Goxoak. Eskerrik asko. Gabon danoi.
Askotan urdin urdina dagolaino berrien bila itxututa. Askotan larrosa finak dago arantza zorrotzekin izututa. Nola zaldu azkenean itxasoaren begitan gure malkoak sendabide direna. Nola zaldu azkenean labirintunen erdian kontrola galtzean hasten da onena. Zegu bagoz bagoaz urtontak bezela bagoz bagoaz itxasora. Bagoaz, bagoaz, urtontak bezela bagoaz, bagoaz itxasora. Denbora gelditu nahian nebian, gelditu behartzuen aninintzela oartu gabe. Zurekin pentsatzen pasatzen dut, minutu bakoitzaren bieren gutxienez. Nola zaldu azkenean itxasoaren begitan gure malkoak sendabide direna. Nola zaldu azkenean labirintunen erdian kontrola galtzean hasten da onena. Zegu bagoz bagoaz tontak bezela bagoz bagoaz itxasora. Kasko. Holako ekitaldi baten parte hartzeko eskatzei guenien, zentzazio gazi gozuek eukitze jau, taldekideen artean. Ze alde batetik, bada momentu eder bat, musiki elkarrekin konpartitzeko, lagun artean konpartitzeko egun eder bat izan da guretzat, baina bestalde, bada adierazle, oraindik badaudela asko gure artean falta dienak, badula familia asko oso gaizki pasatzen nahi dienak oindik, kontu honekin danakin. Asi que esker, gure eskerri beironak neinizkon eman. Beste behin, hau dena antolatzen, zazpigarren urtez, hau dena antolatzen ibiltzean ba, taldelan osuei. Eta kontzertu askotan, kontzertu danetan esatet. Baina gaur inoiz baino zentzu geixo auke, eskerrak eman eta txaloi beirona eskeni zuei. Ze zuek gabea, zuek hemen espazineten egon, zuek espazineten kontzertu onta etorri honek zentzuik etzun eukiko, hasi que eskerrik asko. Beste urtezu gabea,
nork esan zuen iraiak amabi baten aurkituko ginela gauzak nola diren iaztu nuen nola baretzen nauten zure begi berdea zenbat oroitzen dudan Durangoko festetan luzeko argi Zenbat aldatu diran Gauzak urte gutxitan Urrundu ginen eta Ezer ez da berdina Gure kantu gordinak Gutxi daude Gutxi da Zugabe Bai norkesan zuen Baiztu genuen sutan Erko ginela Gauzak nola diren, iaztu nuen, nola baretzen nauten, ebegi berdea. Zenbat oroitzen dudan, Durangoko festetan, goizeko argia zure Espainien uretan. Eskerrik asko, bueno, ja, ez erresan gabe ja hola jasotzia gauza eharra da. Bueno, pixkat urduri nao lehenengo aldia delako preso eta ieslarien aldeko ekimen batean parte hartzen detela. Ez detelako inoiz bat inarrazoi honekin, eta zera ez pentsatu hoi ez dare. Urduri nao, zeda lehenengo aldia, ez detela bertxe kantatu behar. Bertxe eskolan ibili geanak beti kantatu behar izan dugu lako mobidatan, esan dezakegu. Nik aur berez, trikitixea jo nahi nun. Deitu ziatenean, zen nun, bale, nik trikitixea jo nahi, ama bosturte bada, trikitixea ez detela ikutxurein, baina nik gaur amakekin jo nahi nun. Testiat eutzi. Ez, eske ja, taldea itxita dakate, gainea behaien inizialakin, testakizu eta, ober, baina ze problema dao, eme sartzeko, sartu lehenengo, jarri mamak, eta, joe, mirari ez, eske ez da ongi gehatzen, dani, bueno, bale. Ba, zera, anei garte buruk bi enekin idazten duen bezala, bai datzi bi emekin, amak, eta jazta. Bueno, favorez, ez azula txorakerik esan, ez dakize, eta nik, ba, ez dakize espero ez duen nere gatik ordun. Ez bertxe ikantatu behar, ez txorakerik esateko, ezin dut trikitixiago, baina, bueno, ba, urre ingo deu, ez? Eta zenbat, ongi etorritan, bueno, ja, ongi etorri ezin da erabili, ezin da hin, eta... Zenbat enkartela da, manifa, ondorengo, elkarretaratzetan abestu dien bertsuak. Inorrek ez kasoik itxeko, eh? Zugutezea, kantatu gezuta, baita, inorrek ez kaso itxen. Eta gaina, klaro, nahi ez du originala izan. Eta, klaro, astero edo hilabetero kantatu behar zu, jende berdinen aurrian, zure herrian tokatzen zaizunean. Eta esatezu, ba, originala izan nahi ez du, baina, ba, ez da herretxa. Ba, bertsolari honak igual, bai.
Baina ni hola una enintzen. Horratik ez dut bertxotan seitzen. Ez dara, osea, pixka nintzen erdipurdiko txarra. Ja, beti gan, ez? Orduan, ba ikusten nituen jo bertxo eskolakoak eta lasai. Da ba, ikungo geha kantatzea, ezagize, eta beti lasai da nik, baina nola itezu eta. Ah, zuri ez dizute pasa? Da nik, ze. Eta, ba, akizu, bertxolaritzako sekretu handi hoi, da nik, baina zein da sekretu hoi. Bai, preso eta ieslarien aldeko ekimenetan kantatzeko bertxoen liburuxka. Dene, nola liburuxka eta, bai, jo maiak idatzizun. Klaro, zenek idatziko zunek, jo maiak. Ez, superpotentzia emozionalak idatzizun. Eta, dia, da liburuxka bat, hogei bertxo txu. Hogei bertxo. Da, Euskal Herri guztiko bertxo eskolatan banatzen da. Eta, Euskal Herri guztian bertxoiek kantatzen dira. Osa, guri iruitze zaigu originalak diela, baino... Beti berdina, ekarditzagun etxera. Hoi kantatzen da Etxarrin, kantatzen da Zornotzan, Endaian, Altzurukun, denian kantatzen da. Osea, orduan, baina horrekin itentzu ba, zure bertxolari karrera, segi. Gero egia da, presoak etxea ekartzen ditugunean, problema bat sortuko dela. Problema bat sortuko da, eta ez dakit gizarte bezala pres gauden kolektibo honen ardura hartzeko. Hemen mina sortuko delako, eta hemen landu berkoia, bakea, memoria, erreparazioa, ze preso guztiak etxian ditugunean, ze pasako da txalaparta jotzen duen jendeakin. Gero, inorrek ez du pentsatu. Bueno, txalaparta eta, za, geho, adarra jotzen dutenak. Da, puu, eta geho, zu haste zenean, ez dela teatzen, baina, karo, hor, ba, basare desagertuko da, karo, gainea txalapartariek armaituzte. Osa, egurrak ate. Hoi, kontrol batean gehatu zituztela behin, eta, esto que es, eta, esto son unas maderas que pones un instrumento, y los pequeños, esto pa pegar a los maderos. Hola erantzun zun batek, bai? Claro, hoy da, ba, explicazio zientifikoa, txalapartana, hoy da, orduan, kontuz, jende horrekin, sortuko dugu talde bat, behar da, pertsona egoki bat, hoy dena dinamizatuko duna, gidatuko duna, eta da, Jonan Fernandez, bai. Nik gaur etortzea nahi nun, baina ezin zula, eta, da, bueno, ba, horreke alarma piztu beharko liguke. Eta alarma piztuta, edo alarma iburuz, jo, nik gaur goizian despertadoria jarriet, da, jartzetuz gaina despertadoriak, 8:00 eta 8:00. 8:00 eta 13:00. 5 multiplotan ez dugu jartzen, 8:00 eta 18:00. Eta gaina, itzali eta, benga, atzeatu. Trasar, ez dakize, hola. Eta presoen egoerakin, eta ieslarienakin, ze ieslariak askotan aztu itzentzaizkigu, zenbatentan egin dugun guk alarma piztu, eta zenbatetan atzeratu diguten. Pizten dugu alarma, eta atzeratu iten digute. Eta horrekin bukatzeko garaiare bada, ezta? Nik bada, kartzelakin lotuta, jartzen den alarma bat, eta da, kartzelan dakaten lagun baten urtebetetze eguna baino, 3 aste lehenago. Ze badakigu, kartzelara idaztekoan, gutxinez 3 aste. Itzultzen dutela, ez dutela, itzultzen ezakitze, tardatzen dutela, geho, korreos. Oia beste zea bada, sagardotei bat, batzuk esateuten bezala, 3 aste lehenago. Zuek, azkeneko aldiz, kartzela, noiz idatzi zenuten? Galdera, inkomodo xamarra da, eh? Goatzen geha, baino, idatzi ja... Bakartzela idaztia da maitasuna, da elkartasuna, da laguntasuna, baino da terapia. Psikologuek ez lukete hainbeste lan eukiko kartzela gehiago idatziko baino. Ez, psikologon kontra ez dakat ezer, eh? Baino, netzat terapia izan du da, eta asko idatziet horretikan. Hainbeste... lehenengo bisite eukin unian, espetxea, hilabete lehenago idatzi nion. Iristen naizenean urduri ongo naiz, ja urduri nao. Gogoratu araziazu, nire miseri guztia dakizkizula. Dena dakitean. Eta orduan, karo, nire lehenengo bidaia izan zen, uztailak 6 batean, San Fermin bezpera, junintzen lesakar bat bisitatzea, Kordobako espetxea. Hola, txiste baten hasiera, polita da. Gehitu horrei, Mirentxineko gidariak ondarrutarrak ziela. Ja, kit kompletua, ez da? Eta, bueno, ingenun, gauez bidaia, iritsi ginen, badakit gauian momentu batean, Guardia Zibilak gelditu gintula. Eta ni pixkator urduritu nintzen, baina ondokoak ikusi nun batek olai antifazakin nintzun,
Nik rehoiengo eta hartu taula jarri, lo itxurak. Eta bueno, ja nik bisitanakan amaiketan. Tamarretako, bakizute, atea joan behar dezula, dokumentazioakin, nereak esan du argazki ateatza, nila hor urduri neon. Urduri. Eta, ba, nerekin zeon senideai, esan nio, moio, ze esango jatet? Ze saludatuko jut, o ze, eta ez esan ezer, tanik. Baina edukazio, ez esan ezer, tanik. Bale, esan zenei zatozen bisitatzen da, bale. Erek izuten lehiatila, tanik, apakaixo, lake, ahi un saludo, egunon. Ja, lehenengo aholkoek kaso egin nion, ez da? Bueno, ber, nere ahi bezala argazkiare ateziten, ikusi nahiko nuke argazki egon txe. Eta hortxe ikusi nun, karo, gehien harritu ziana izan zen, karo, ni jendea espero nun bulego hortan lanian. Ikusi nun sofa bat, mai bat, azeitunak, patatak, risketosak, kriston telebista, eta hor, jarri jazakaten, tu sike bales. Telezinkoko goizetako, larunba goizetako, tu sike bales, eta txaten, puf, klaro. Nik, espero nun jendea lania, minua. Kartzelako funtzionarioa bali mazazte ikusi bertzu, konsolatzeko. Tusik, ebales. Ez da besteik. Da, nire beste lagun batek, nire lagun Mirenek, kontatu zian, bea espetxean zeunean, eukizula liskar bat funtzionario batekin, eta funtzionarioak esan zion, todavia te quedo un año aquí. Da, nire lagunak Mirenek erantzun zion, jo voy a salir, tu no. Perdón. Eta geho, euki nun, ba, nire bisita, nire bizitzako ustez 40 minutu intentsuenak izan ziela, parrein genuen, neharrin genuen, bronka botatzeko denboare eman zion. Eta, klaro, hain ongi ez hautez datu, zatezula, mirari, hori horrela ez duzu egin behar, eh? Eta zuk, ja, baino, nik ordo baino ez naiz, ba, etorri, eta zuk ikusi baino, eta ni, ba, bale, hula belarri jamakurtu, eta oze getxea ez da, ba, lagunakin eontzealako. Eta gero, bueltakoan, ikasi nun zertzen, senideen, eta berezik, miren txinen, elkartasuna, eta berotasuna. Bai, berotasuna. Ze, uztaila, 40, 42 gradu, miren txineko aire girotua etze bilen, Kordobatik Burgosean jo, torre ginen lehiuak ereki autopistako soinu, zera hortan, izerdi patxetan, ja, ura botellatan epixia maten zuntzea, berua, ja, eta Burgosen batek esan zuen, bota jau, zertako da? Eta aize hotza ordu nasi zen. Eta esan, ondo, eta berotasuna hauxe zen, ez, elkartasuna. Eta geho, egila da nik ez zetela, ba, Espainian, turismo asko ez detin Espainian, ez. Baina, esateten ean, ni Andaluzian, bitan egon duna, eta 40 minututako. Eta jendeak, ha, ha, ze graziosa zean, ha, ha, nola jungo zinen bata. 40 minututako, karo. Astero, ba, hoi da, familiak, senideak, lagunak induguna urtetan. Eta ja, etxetik gertuago daude, baino lanian jarraituko dugu, etxian euki arte. Eskerrik asko. Buena, txaldeon. Bueno, esan diute lehen betetatzeon laguainez, baina lasai lehen jodeu naita de puto kulo. Esaten, orduan, ondo joko dugu guain. Eskalpeloaren ziztada lau alazuek naizen uten azken droga berri ura egunero amorru arazten haute psikoanalisi polimorfo zahar berriekin eta jo naute baina ez naute men Pelera no arotan Zu
Bigarren eta azkena, mi esker etorri zaten da noi, mi esker antolatzaiei lan hau iteatik. Eta bueno, lehen eske diriou abesti bat Alazeli Markotegi andereñoari. Hemendik argazki bialtzetula, lehengo pasen ez dakite ondan, hemen baldin mago, esaten dugu berriz, fotografik aldatzeko, beste mendin bat, edozin gauza, bialtzeko. Eta bueno, preso danak etxea etor daitezen da kausa honegatik gehioa berez ganberez etortzen etxarria, bestela bai, urrengo arte, eta jo. Ekimentu falta ikaragarri haunditzen ari zain baina bater ez nau arduratzen horrek zene pozik hartzen ditut egun berriaren lehen eguzki fritza azken finea bizina izenaren seinale dira negarraren antagonismoa naiz konplejo den
esker, ondo ibili, urrego arte, apata faia, kabron. Ordua da. Bada garaia. Etxean. Eta bizirik nahi ditugu. Eskerrik asko. Eskerrik asko Bautista Barandallai. Eta eskerrik asko Unida Alabesai. Eskerrik asko Unida Alabesai, bigarna. Bai, bai. Venga, vea. Eskerrik asko Bulegori. Ideia zen banamana taldea gaderatzera, baina geratzen direnak dena gaderatzera dira, modus operandi, onki xin. Eta eskerrik asko Zelanda eta Amakei, baitare. Eta eskerrik asko zuei bilotz bilotzez zama arintzetiz. Eskerrik asko.